No ha sido fácil la evaluación. Hemos seleccionado finalmente a 6 personas, pero todas las demás aportan también unos méritos de gran valor. Vaya también un reconocimiento a todas ellas. Para BRTA es importante reconocer su aportación a la fortaleza de nuestro sistema. Gure helburua zein da, zentro guztiok, BRTA osatzen duzuen zentro guztiok, ahalik eta onenak izan zaitezten, bereiztea egiten duzuena, elkarlanean aritzea, eta nabarmentzen diren pertsona horiei nolabait aitortzea ondo egiten dutela. Aurrera jarrai dezaten ondo egiten eta beste batzuentzako adibide izaten. Jaurlaritzaren izenean eta BRTako presidenta bezala, zorionak guztioi eta animo, ibilbide hau hasi besterik ez dago.